Gaur hitz egingo dugu Ainhoaren entrenamenduari buruz. Lau Olinpiar Jokoetan parte hartu duen neska. Eta nik lau Olinpiar Joko hauek hitz batean laburbildu beharko genituzke. Esango nuke hauek ilusioa izango liratekela, hauek desilusioa, hauek saria, eta beste hauek zorigaitza. Baina, horri buruz eta bere bizipenei buruz Ainhoak berak kontatuko dizue amaitzen dugunean, aukera egongo da mahai inguru bat egiteko eta Ainhoari nahi dituzuen galdera guztiak egiteko. Guk jorratuko ditugun gaiak hementxe dauzkazue, alde batetik hitz egingo dugu epe luzerako plangintzari buruz, gero pasatuko gara urteko periodizazioari buruz hitz egitera. Ikusiko dugu, eta Stephenek egin duen aurkezpenaren arira, entrenamenduaren intentsitateen banaketa zer nolakoa izan den Ainhoaren entrenamenduaren kasua. Hitz egingo dugu baita ere indar entrenamenduari buruz, lehiaketa aurreko zorrozketari buruz, eta amaierako ohar txiki batzuk egingo ditut. Saiatuko naiz azkar samar joaten, eta horrela denbora edukiko dugu Ainhoarekin hitz egiteko geroago. Epe luzerako plangintzari dagokionez, guk hartzen baldin badugu, hor munduan zabalean dauden aukerak, adibidez Bonparen periodizazio liburuan aurkezten direnak, laurteko plangintza bi motatakoa izan daiteke. Alde batetik eduki dezakegu laurteko monoziklikoa, eta kasu honetan entrenamenduaren zama progresiboki igo egiten da urtez urte, eta horren helburua da estres kurba nolabait era lineal batean goraka joatea. Hori izango litzateke planteamendu monoziklikoa. Eta gero badaukagu planteamendu biziklikoa. Eta kasu honetan entrenamenduaren zama igo egiten da lehendabiziko urtetik bigarren urtera, gero nolabait egonkortu egiten da, edo agian pizkatxo bat jeitsi egin daiteke hirugarren urtean, gero ja laugarren urtean, hau da urte olimpikoan igoera bat eukitzeko. Eta kasu honetan, saiatzen ari garena zera da, estres kurba zuzen igotzen ordez, nahi dugu igoera bat, jeitsiera bat, eta gero beste igoera nabarmen bat azken urtean. Hori modelo bat da. Eta oso ondo dago modeloak ezagutzea, baina gero errealitatea bestelakoa izan daiteke, eta horren adibide bat da Ainhoaren prestakuntza 2004 eta 2012 urteen artean. Hemen ikusten dituzue Ainhoa Muruaren entrenamendu orduak. Eta hartzen baldin badugu, hemen daukazue gorriz, ordu guztiak, hau da, volumena, gorriz ere ikusten duzue bizikletaren entrenamendu orduak, urdinez ikusten duzue igeriketa, eta berdez ikusten duzue korrika orduak. Ikusten baldin baduzue Beijing arteko plangintza, Atenas eta gero, hor ikusten duzue hau ez dela ez monoziklikoa, ez dela biziklikoa, eta ez daukala inolako zerikusirik orain ikusi ditugun bi modelo horiekin. Guztiz ezberdina da. Izan ere, hartzen baldin badugu, Atenasen osteko urtea, hor gehiago entrenatzen du. Eta gero, orduetan, Eta gero, gutxiago, eta Beijingen urtean berriz ere gora. Hori beste plangintza bat da. Eta, aitortu behar dut, hori ez zegoela aldez aurretik pentsatuta. Hori da nik a posteriori egin dudan azterketa bat jakiteko ea zer arraio egin genuen guk. Nolabait ulertzeko bere garapena. Urren urteak hartzen baldin badituzue, Beijing eta Londonen arteko urteak hartzen baldin badituzue, hor bai, hor ikusten dugu zehatz-mehatz modelo bizikliko bat. Igoera bat lehendabiziko urtetik bigarrenera, jeitsiera txiki bat hirugarren urtean, gero ja laugarren urtean berriz ere gora egiteko. Orduan, pasatu nahi dudan mezua zein da, ondo dagoela eta egin beharrezkoa den zerbait dela modeloak jakitea, baina gero jakin behar dugu modelo horiek ez direla beti betetzen eta kirolari bakoitza mundu bat dela eta ez dugula beti ikusiko teorian agertzen diren modelo horiek.
Urteko periodizazioari dagokionez, badakigu, eta Jabirekin ikasi duzuenek, jakingo dituzue periodizazio modelo guztiak, modelo asko dago, baina niri gustatzen zaidana hau da. Oso simplea, hau da John Juliren piramidea, erresistentziako entrenamendu programa baten osagarriak adierazten duna. Eta modelo honetan, piramidearen oinarria adierazten du volumena. Eta piramidearen altuerak adierazten du espezifitatea eta intentsitatea. Eta modelo honen arabera, zuk prestatu dezakezu goi mailako kirolari bat 4 fase ezberdinetan. Fase horiek dira oinarrizko entrenamendua, zein da ezagorri nagusia? Volumena. Volumen oso zabala, baina altuera oso txikia. Hau da, espezifitate eta intentsitate gutxi. Zenbat denbora arituko gara halako entrenamenduari lehentasuna ematen? Ahal bezain luze. Urrengo fase batean, pasatuko gara berak transizio entrenamendua deitzen duna. Eta ez da transizio epea. Transizio entrenamenduak esan nahi du predominantzia aerobikotik predominantzia anaerobikorako transizio bat. Eta hori badakigu behar bezain beste entrenatuko dezakegula 4 astetan. Zeintzuk dira ezaugarriak? Basea gero eta murritzagoa da, edo gero eta estuagoa da, horrek esan nahi du volumena murriztu egiten dela, eta espezifitatea eta intentsitatea gora egiten dute. Behin hori 4 astetan landu dezakegu. Urrengo fasea izango litzateke abiadura eta potentzia entrenamendua, landu dezakegula 2 edo 3 astetan, intentsitateak eta espezifitateak gora egiten dute, eta amaieran egingo dugu zorrozketa epe bat, aste bete edo 3 aste artekoa, eta horren ezaugarri nagusiak izango lirateke volumena gero eta txikiagoa eta espezifitatea eta intentsitatea gero eta altuagoa. Hori da niri gehien gustatzen zaidan modeloa iraupen luzeko kirolari bat prestatzeko. Eta hemen ikusten duzue Ainhoa Muruaren periodizazioa 2012 urtean. Hemendik aurrera ikusiko ditugun adibide guztiak 2012 urtekoak dira, hori izan baitzen Ainhoaren urterik onena. Ikusten duzue, lehendabiziko lehiaketa garai hau prestatzeko, hor daukazue oinarrizko entrenamendua, aerobiko anaerobiko transizioa, zorrozketa, berriz ere oinarriko lana, eta gero beste zorrozketa bat. Hemen errekuperazio aste bat, eta berriro antzeko zerbait, errekuperazio aste bat, eta berriro antzeko zerbait 3 makroziklotan. Hori, orokorrean ikusten duzue nire periodizazio hau ez dala oso sakona. Zergatik ez zaidalako gustatzen lana 4 aldiz egitea edo 6 aldiz egitea. Eta oso zehatza den periodizazio bat egiten baldin baduzue, behin eta berriro aldatu beharra egongo da. Orduan, hori ekidin nahi baldin baduzue, egin behar dana da simpleagoa den zerbait, eta hori betetzen hasi, pizkanaka, gauzak nola doazen ikusten dugu nenean. Baina niri asko gustatzen zaidan eredu bat, baita honelakoa da. Lehiaketa aldi luzea duten kiroletako periodizazioa. Badakit iraupen luzeari buruz hitz egiten ari garela, baina niri eredu hau asko gustatzen zait iraupen luzeko zenbait kiroletarako. Adibidez, distantzia olimpikoko triatloia edo txirrindularitza profesionala. Munduko koparekin eta puntuak irabazi beharrarekin. Nola egiten da talde kirol batean? Normalean gure futbol taldeek adibidez egiten dute hilabete terdiko aurre denboraldi bat, gero daukate ia 10 hilabeteko edo 9 hilabete terdiko lehiaketa aldia, eta gero transizioa. Eta hor bilatzen duguna da sasoi maila orokor bat mantentzea urte osoan zehar. Zergatik urte osoa? Ez naiz ari denboraldi osoari buruz, baizik eta urte osoari buruz. Usten baldin badugu sasoi maila orokorrau gehiegi jeisten, gero aurre denboraldia ez da behar bezain luzea sasoi altuko plataforma honetara igotzeko. Triatloiaren kasuan egin dezakeguna da prestaketa fase hau luzatu. Honaino,
helburua da sasoi maila orokor hori sasoi altuko plataformara igotzea, eta hori nola lortzen dugu? Lan, talan. Gero denboraldian zehar bilatuko ditugu puntu batzuk sasoi beteko muturrak bilatzeko, eta hori lortzen dugu zorrozketa garai bat sartuz. Hau da, plataforma hau lortzen dugu volumena igoz, lana pilatuz, eta gero piko hauek lortzen ditugu zorrozketa garaiak sartuz, hau da, lana kenduz. Eta hau ez da bakarrik grafiko bat egokia izan daitekena munduko kopa antzeko kirol batetarako. Munduko kopa gaur egun triatloian, hasten da martxoan, eta amaitu daiteke irailaren amaieran, eta kasu batzutan azken lasterketa Australian edo Zelanda Berrian baldin bada, urrian. Horrek esan nahi du, mantendu behar duzula alako plataforma bat, sasoi altuko plataforma bat, behin eta berriro puntuak ateratzeko. Gaur egun munduko txapelduna ez da lasterketa bat irabazten duna. Munduko txapelduna da puntu gehien pilatu egiten duen triatloilaria. Eta puntu horiek lortzen dira munduko serietan. Orduan ikusten dituzue argazki hauek ez daudela denak paraleloan. Zergatik? Lasterketa hoietara iritsi zaitezkelako pixkat basuago, pixkat gorago, pixkat basuago berriro, eta gero aukeratu ditzakezu zenbait lasterketa zorrozketa baten ondorioz zure mailarik altuenean iristeko. Hau zer da bakarrik, grafika polit bat edo benetan gertatu den zerbait? Hau da, benetan gertatu den zerbait. Hau da, Ainoaren 2012 denboraldia, 50 asteko denboraldia. Eta ikusten duzuena da, hemen entrenamendu karga. Aurre denboraldian, gora, eta hemen ja lehiatzen hasten da. Benetako lehiaketak grisez daudenak dira. Hau dira nazioarte mailako lehiaketak. Txuriak dira, txitxinaboko lasterketak, hemen ingurukoak eta bar. Beltza, Londongo Olimpiak jokoak. Eta lehiaketa bakoitzaren barnean ikusten duzuen zenbakitxo hori da Ainoak lortutako emaitza. Lehendabizikoa, seigarrena, bigarrena, lehendabizikoa, bederatzigarrena, eta hasten da 16. astean, eta amaitzen du 50. astean. Horrek esan nahi du, 34 astetan mantentzen duela goi mailako errendimendu maila hori. Eta horrek emaitzek erakusten dute. Bai, gero saiatzen gara muturreko piko batzuk lortzen. Nun? Hementxe zorrozketa baten bitartez, Sydneyko munduko serietarako eta astebete beranduago Europako txapelketarako, beste zorrozketa laburrago bat egiten dugu hemen Madrilgo munduko serietarako, beste zorrozketa garai bat egiten dugu hemen Londongo Olimpiar jokoetarako, eta amaieran beste zorrozketa bat egiten dugu hemen Oaklandeko final nagusirako. Da munduko serietako final nagusian. Hor, 150 puntu gehiago banatzen dira. Duan lasterketa garrantzitsu bat da. Baina, emaitzek adierazten dizute, Ainoak mantentzen duela goi mailako plataforma bat, mundu mailan 10 lehenen artean egoteko plataforma bat, 34 astetan zehar. Orduan, ez da bakarrik grafika bat, baizik eta benetan egiten den zerbait. Eta honek adierazten dizu, askok alako planteamendua egiten dutela. Hemen daukazue Londreseko finalean 8 lehenen artean amaitu zirenak. Nesken artean. Eta hemen dauzkazue, Londres baino lehen egon ziren nazioarteko munduko kopa eta munduko serie guztiak. Eta hemen ikusten dana da, bat kenduta, hause, guztiek daukatela alako plataforma bat, edo goi mailako plataforma bat, Olimpiar jokoetara iritsi baino lehen. Guztiek dauzkate, 8 honenen arteko emaitzak, aldez aurretik. Txapeldun olimpikoak zer lortzen du? Bigarren, bosgarren, lehendabizikoa, hori pentsatu dezakezu, ostras, honek aukerak dauzka, irabazteko. Ainoak zer lortu zuen? 1, 6, 2, 6, 9, hau sprint lasterketa bat zen, zen
modalitaterik egokiena berarentzako, Hamburgon, baina mundu mailan 10 lehenen artean. Honek nire ustez adierazten du guztiek daukatela halako goi mailako plataforma bat ahalbidetzen duena behin eta berriro goi mailan lehiatzeko gaitasun hori. Gero noski guztiak saiatuko dira beraien punturik onenean iristen Olinpiar Jokoetara. Zenbat entrenatu zuen Ainoak? Eta hau, this is gonna be interesting for you. Well, you know this paper. Igeriketan 303 saio, 50 aste horietan, 184, 254, 255 indar saio, guztira ia 800 entrenamendu saio 50 astetan. Horrek esan nahi du, astean egiten zitula 16 saio. Eta zenbait astetan, uste dut aste baten egin genula 25 saio. Hemen daukazue volumenak. Guztira 1200 kilometro, bizikletan 227 ordu, eta korrikan 250 ordu. Astean, 25 kilometro, bataz beste, 9 ordu, 5 ordu. 50 aste horietan, she only had 21 days of total rest in 50 weeks. 50 aste horietan, atxeden egunak 21. Eta konzentratuta egon zen asteak 22. 22 astetan egon zen etxetik kanpo entrenatu bakarrik egiten. Gero pixkat Stevenek erakusten zuen bezala, hau ez da gauza bera egitea etengabe. Hemen ikusten duzue igeriketak nolabait, bai, igo egiten da, baina behin lehiaketak hasten direla, bai ikusten ditugu gora berak gure helburuaren arabera. Eta gero niri gainera gustatzen zait igeriketako oso aste handia dagoenean, noski beste nonbaitetik kendu egin behar da. Zuk ezin dituzu ordu guztiak sartu igeri egiten, ordu guztiak sartu bizikletan, ordu guztiak sartu korrikan. Orduan, ikusten duzue, igeriketak behera egiten duenean, normalean, edo bizikletak, edo korrikak gora egingo duela. Baina ikusten duzue, bai, korrikan saiatzen gara mantentzen nolabaiteko egonkortasun bat, ze gaur egungo distantzia olimpikoko triatloian, igeri egiteak ahalbidetzen du lehiakorra izaten, baina korrika egiteak ahalbidetzen du irabazten, edo aurrean egoten. Ezin duzu irabazi ez baldin baduzu korrika egiten, baina ez zara lehiakorra izango ez baldin baduzu igeri egiten. Orduan, bietan batez ere nahiko maila altua mantendu behar da entrenamenduan. Hemen daukazue, Ainoaren karga handiko mikroziklo bat. Hasi saioak kontatzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 saio aste baten. Guztira, 39 kilometro igeri, 9 ordu korrika, bizikletan, 8,5 ordu korrika, eta 2 indar saio aste horretan. Hala izan zen urte osoan zehar, 50 aste horietan zehar, ez noski. Hemen daukazue, Ainoaren Olinpiar Jokoen mikrozikloa. Olinpiar Jokoak jokatu ziren larun batean, eta kasu honetan, hala ere, bidaiak eta edukita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 saio, Olinpiar Jokoetara iritsi baino lehen. Guztira, 13,5 kilometro igeri, ia 4 ordu bizikletan, eta ia 3 ordu korrikan. Lehiaketa barne. Orduan, kasu batzutan, volumenak oso altuak dira, eta beste batzutan, lehiaketaren garrantziaren arabera, volumenak ertainak edo basuak izango dira. Dena den, eta Stevenek ikerlan honi buruz edo artikulu honi buruz hitz egin du,
gauza batzuk kontuan eduki behar ditugu. Eta niri esaldi hau asko gustatzen zait. Konfekzionatutako soluziorik ezean, hau da, formularik ezean, rezetarik ezean, eta ez dago rezetarik entrenatzeko, entrenamendu prozesu eraginkor baten diseinua esplorazioko, garapen moteleko, arreta handiz dokumentatutako, pertsona bakarreko saiakera akats esperimendu bat bezala ulertu daiteke. Behiraz esaldi, nahi izango nukenik hori idaztea. John Killick idatzi zuen. Entrenamendu prozesu eraginkor baten diseinua esplorazioa egin behar da, gutxika garatu beharreko prozesu bat da, arreta handiz dokumentatu behar da zer egin duzun ulertzeko zer gertatu den ondoren, pertsona bakarrekoa, ezin duzu prozesu bera erabili bi pertsonentzako, eta azkenean saiatu behar dituzu gauza berriak, akatsak egin, eta gero alden nenean akatsoiek zuzendu. Azkenean esperimentazioa da, kirolari bat prestatzea. Nola lortzen ditugu soluzioak arazo konplexuetarako? Entrenamendua arazo konplexu bat da. Eta kirolariak sistema biologiko konplexuak dira. Orduan, nondik lortzen ditugu, edo nola hartzen ditugu erabakiak entrenamenduari buruz eta entrenamenduaren nondik norakoei buruz. Plangintza eraginkorra mehatxu eta aukera emergenteen detekzio goiztiarra albidetzen duen sistema adimendu eta sentibren implementaziotzat jo daiteke. Hau da, guk entrenatzen dugunean ikusi behar ditugu ze mehatxu agertzen diren, lesioak, gaine entrenamendua, eta ze aukerak sortzen diren, ostras, honelako entrenamendua egiten dugunean oso ondorio onak lortzen ditugu. Hori identifikatu behar dugu ahalik eta azkarren. Eta gero gure erabakiak hartu behar ditugu informazioan oinarrituta. Informazio horrek hiru jatorri nagusi edukiko ditu. Lehendabizikoa da entrenamenduaren iritzia, entrenatzailearen iritzia. Ni entrenatzaile naiz, zuek entrenatzaileak zarete, eta aldez aurretik pentsa dezakezue, nik prestakuntza horrela egingo dut. Bai, hori abia puntu bat izan daiteke. Gero, identifikatu behar ditugu behin eta berriro errepikatzen diren tendentzia horiek. Eta tendentzia horien arabera erabakiak hartu beharko ditugu. Eta gero, egunero hartu behar ditugu datuak, bai objektiboak eta baita subjektiboak ere, eta horren arabera eguneroko erabakiak hartu. Adibidez, nire modeloak esaten du bihar hasi behar dugula intentsitate handiko prozesu bat. Baina kirolariak esaten dit hilda dagola. Eta datuek erakusten dute, hala dala. Oso nekatuta dagola, eta orduan erabaki hartu beharko dut, informazio horren arabera, igual bihar atxeden hartzeko, eta ikusiko dugu nola zauden biharamunean. Eta hemen, erakutsiko dizuet, datuek gidatutako entrenamendu erabakiak hartzeko adibide bat. Lasterketa hau, argazki hau ez da hartuta horrela besterik gabe. Hemen Guatapé ipintzen du. Guatapé Kolonbian dago. Guatapé dago 1925 metrotara. Ainhoa nungoa da Zarauztarra, itsas mailakoa. Lasterketa hau izan zen urriaren amaieran, uste dut izan zala urriaren 27. Kolonbian, bero. Zarautzen, hotz. Epel. Nafar batentzako hori ez da hotz, hori epel da. Eta 7 orduko ordutegi aldaketa dago Zarautz eta Guataperen artean. Hau da, lasterketa hau irabazteko, Ainhoak aurregin behar dizkio 3 ingurumenaren estres faktorei. Altitudea, ordutegi aldaketa eta beroa. Nola egin genuen hori? Datuak gidatuta. Hasteko, Ainhoak egin zuen 8 egun dendaren barruan lo egiten etxean zegola oraindik. Aldegin baino 8 egun lehenago, egin genuen live high, train low. Hau da, goian lo egin eta Zarautzen bertan entrenatu.
Eta hori pasatu genuen 1900 metrotatik, gutxika, 2200 metrotara. Eta aldi berean, beroarekiko moldaketa bat. Etxean, berogailuak ipini, eta ingurugiro beroan entrenatu. Gero, ja, ara joan zan. Eta ara iristen lehendabizikoa izan zan. 10 egun lehenago, Ainoa Kolonbian zegon. Besteak iritsi ziren 5 egun lehenago, 4 egun lehenago, eta bar. Eta behin, han egonda, egiten duzuna da live high, train high. Hau da, goian bizi eta goian entrenatu. Guatape altitudean dagolako. Eta bertako beroarekiko moldaketa, 10 egunez. Eta ordutegi aldaketa horretaz aprobetxatuz edo baliatuta, berak egunero bidaltzen zizkidan oxigeno saturazioko balioak, HDN-eko bihotz maiztasunaren datuak, pisua eta abar, eta horren arabera nik entrenamenduak moldatu egiten nituen edo zeuden bezala utzi egiten nituen. Helburua lasterketa horretan zen, etengabe aurrean egotea eta hala izan zen. Gero galdetuko diozue mesedez Ainoari. Norbaitek esku altxa eta galdetu zenbat lasterketa perfektu egin dituzu zure ibilbidean. Nik uste dut bizpairu egon direla bakarrik, eta egin ditu 100ka lasterketa. Baina hau nik uste lasterketa perfektu bat izan zala. Etengabe egon zen aurrean, bai igerian, bai bizikletan, eta baita korrikan. Datuak gidatuta. Zein izan da Ainoaren entrenamenduaren intentsitatearen banaketa? Hartzen baldin badugu 2012 urte hori, hause da banaketa. This is her overall intensity distribution for that Olympic season. 82 lehendabiziko laktatu umbralaren azpitik, 11 lehendabiziko, nahi duzuen bezala, norberaren umbral individuala eta oblaren artekoa, obla 4 milimoleko intentsitatea, eta oblaren gainetik 6. Beraz, ez da polarizatua. 80-20, gutxi gora bera bai. Baina, honek adierazten du triatloi entrenamendu guztia. Gero, badaukagu igeriketakoa. Igeriketakoaren distribuzioa da 74, 16, 10. Gauza bera ikusten dugu bizikletan? Ez, bizikletan distribuzioa oso ezberdina da. 88, 10, 2. Eta korrikakoa 85, 8, 7. Ez da polarizatua ez da ere, eta kirol edo disiplina bakoitzean distribuzio ezberdin bat dago. Eta gero niri 3 zona hauen muga bat iruditzen zait dela ez duela adierazten egunero gertatzen dana edo astero gertatzen dana. Zuk hartzen baldin baduzu distribuzio polarizatu bat, 75, 10, 15 adibidez, horrek adierazten du denboraldia osoan zer gertatu den. Baina, karo, horrek esan nahi du. Astero egin behar dugula gauza bera, edo saio bakoitzean egin behar dugula gauza bera, inondik ere. Hau da, Ainoaren distribuzioa 2012 urte horretan. Astero. Eta hartzen baldin baduzue, lehendabiziko astea, ikusten duzue, 100 lehendabiziko zona dala. Hartzen baldin baduzue, bigarren astea, ikusiko duzue, 189 bat zona dala. Talasai ez naiz joango aste. Baina, hartzen baldin baduzue, adibidez, 37 garren astea, hor ikusten dugu, bakarrik 165 dala lehendabiziko zonan, 120 dala hirugarrenean, eta sobran dagona, dala bigarren zonan. Hau da, astero zona horiek aldatu egiten dira. Periodizazioaren arabera, edo individualizazioaren arabera, edo bere sasoi puntuaren arabera, eta bar. Orduan, polarizatutako entrenamendu horrek adierazten diguna ikuspuntu praktikotik oso gutxi da.
Jakin behar dugu, hori aldatu egiten dela astetik astera. Hau guztia aurkitu dezakezue artikulu honetan, nahi baldin baduzue idatzi antolatzaileei eta bidaliko diet, eta PDF-a lortu dezakezue. Bestela, joan zaitezkete Jan Lemeren webgunera eta ikerlan honi buruzko infografia eder bat eskuratu dezakezue, edo bestela, Finlandieraz hitz egiten baldin baduzue, joan zaitezkete Finlandiako triatloi aldizkarira, eta hor badago baita ere artikulu bat, Ainoaren entrenamenduari buruzkoa. Indar entrenamendua, ez gara hasiko adierazten, ez daukagulako denborarik, zeintzuk diren indar entrenamenduaren onurak iraupen luzeko kirolerako, baina gauza bera. Hau da, Ben Tronestanekin argitaratu genuen artikulu bat, 2014 urtean, eta hau da, txirrindularitza eta korrikari buruzkoa. Iaz, Kanada eta Frantziako lankide batzuekin argitaratu genuen beste ikerlan hau, meta-analisi bat, indar entrenamenduaren eragina iraupen luzeko errendimendurako, aurten argitaratu dugu beste bat, indar eta erresistentziako entrenamendua bateratzen direnean, zeintzuk diren ondorioak bai erresistentziaren gain, eta baita indarraren gain, eta liburu kapitulu honetan lantzen duguna da indar entrenamendua igerilarientzako, eta karo, hauek guztiek eragina daukate Ainoaren entrenamenduan, edo zein iraupen luzeko kirolarien entrenamenduan. Ez baldin badituzue hauek guztiak irakurri nahi, Jan Lemerrek baita ere egin ditu infografiak artikulu hauei guztiei buruz. Berak zer egiten zuen? Edo berarekin zer egiten genuen? Muin egonkortasuna edo kore deitzen den hori egunero eta denboraldi osoan zehar. Eta hau ez zen nire plangintzan ezen agertzen. Berak bazekien hori egin beharra zegoela. Bai, ala bai. Gero, denboraldiaren hasieran, indar orokorra lantzen genuen, zirkuito baten bidez, mugitzen genuen, edo joaten ginen, 2 serietik 3 seriera, 16 errepetiziotik 24, 130-tik 140, goiko eta beko atalak landuz, astean bitan, 8-12 aste bitartean, eta hau egiten genuen denboraldiaren hasieran. Gero, egiten genuen indar hipertrofikoa, 2 serie, 8 errepetizio, 175-80, eta niri hemen gustatzen zitzaidan bakarrik beheko atala lantzea, igeriketan lagungarria izan zitekeen hori lantzen jarraitzea, baina kaltegarria bizikletarako eta korrikarako. Astean bitan, 8-12 aste, lehiaketa aurreko aldian eta baita lehiaketa aldian. Eta gero noizean behin, lehiaketak baino lehen egiten genitun zama astunak. 3 serie, 3-5 repetizioen artean, 180-85 arteko zamekin. Berriz ere, beheko atala landuz, astean bitan, bakarrik 3 edo 4 astez, eta lehiaketa aurreko garaian. Noski, hau ez duzu egiten bakarrik. Batera egiten duzu triatloiko entrenamendua, eta horren helburua zein da? Potentzian bihurtzea. Gimnasioan lortu dituzun onurak, bai indarrari dagokionez, baita agian potentziari dagokionez, gero benetako potentziara bihurtu dezakezu. Eta hau da, Ainoa, belodromo saio bat egitear, pinoi fijoko bizikleta batekin Australian. Hornez gain, garai batean, ibili ginen pliometriako entrenamenduak egiten. Eta hor ni ez nintzen saiatu gurpila berriro asmatzen. Australiako lankide batek argitaratu du ikerlan bat, nun ikusten dan programa hau zehatz-mehatz oso eraginkorra dela, goi mailako iraupen luzeko korrikalarien errendimendua hobetzeko. Orduan nik hartu nuen programa hori, eta batzutan egiten genuen programa osoa, eta beste batzutan egiten genuen programaren zati bat bakarrik. Noiz? Lehiaketa aurreko aldian.
Ze ondorio eduki zituen indar entrenamendu honek guztiak? Bueno, alde batetik, badakigu zeintzuk diren orokorrean ikusten diren ondorioak, bai errendimenduan, bai errendimenduaren baldintzatzaile diren aldagai batzuengan, baina nik uste lesio prebentziorako oso eraginkorra izan daitekela. Hemen ikusten dituzue Ainhoaren volumenak 2004-2012 garren urteen artean. Urtero. Gutxi gora bera, 700 kilometrotik 1.100 kilometro artean, 8.000 kilometro eta 12.000 kilometro artean, eta 1.700 kilometro eta 2.800 kilometro artean. Eta hemen ikusten dituzue indar entrenamendu saio guztiak eta baita pliometriako saio guztiak. Hau guztia zer da? Hau guztia da 9 denboraldi goi mailako triatloian. Eta triatloia ezagutzen baldin baduzue, normalean jakingo duzue triatlolariak lesionatu egiten direla urtean 2 aldiz gutxienez. Bueno, 9 urte hauetan Ainhoak 2 lesio eduki zituen. 2007an fascitis plantarra eta 2012an belaungantzaren pintzamendu bat. Sortea da? Agian bai. Euskaldun peto-petoa eta gogorra baita. Baina nik uste dut indar entrenamendu honek eragin handia daukala erresilientzia hori adierazteko. Eta hasiera batean sensazio bat izan zitekeena orain konbentzimendua da. Metanalisi honetan ikusten da zer nolako eragina daukaten kirol lesioa ekiditeko ariketa esku hartze ezberdinak. 17.000 kirolariengan. Eta ikusten da, espero zen bezala, luzapenek ez dutela ezertarako balio. Propiozepzioak bai, zerbait egiten du. Eraginkorra izan daiteke lesioak ekiditeko. Baina lesioak ekiditeko prozedurarik eraginkorrena indarra da. Eta indarra eraginkorragoa da luzapenak, propiozepzioa eta indar kombinazio bat baino. Beraz, lesioak ekiden nahi baldin badituzue, landu indarra. Indar entrenamenduak kirol lesioak eren bat baino gutxiagora murriztu zituen eta gainera bilera lesioak ia erdira murriztu litezke. Hau 2012 garren urtera arte. Eta gero? Bueno, gero beste gauza batzuk gertatez ziren. Eta nik uste dut, dena hasten dala aspaldiko zapatilla marka aldatzerakoan, 2013 garren urtean. Hor hasten dira arazoak, hasiera batean horpazurda tendinosi bat, gero fascitis plantarra, saiatu ginen denetarik egiten hori konpontzeko, eta ondo zebilenean, eta lesiorik gabe zebilenean, eta minik gabe zebilenean, lortu genitun emaitzak lortzea. Egin genuen Alter G saio nahikotxo, eta orduan lortu zuen Ainhoak Guatapeko garaipen hori, orduan lortu zuen Ainhoak Europako txapelketan brontzezko domina bat, baina beti arazoen inguruan lan egiten. Eta 2016an, 2016an gauza bera. Alter G asko, zergatik arazoa konpondu gabe zegoelako, eta horrek zer egiten du? Horrek eragiten du plangintza desegokia izatea. Hasi egiten, alduzun enean, eta zuk ikusi. Horren ondorioz, kargaren kontrol desegokia, eta minik ezean, bateko karga igoerak. Ainhoa oso profesionala da, eta ikusten zuenean, ahaltzuela, sartzen zituen entrenamendu, errekuperatzeko, ahalik eta gehien. Eta hori badakigu ez dela egokiena errendimendurako. Orduan, azkenean, hasi ginen oinean zure dema batekin, eta amaitu genuen estres austura batekin identifikatu zutela Riora iritsi ginen egunean. Azkeneko entrenamenduan etxean, nabaritu zuen oinean zerbait ez zijoala, hartu genuen hegaldia biharamunean, eta Riora iristerakoan joan ginen
kirolarien hiriko klinikara, eta han bertan diagnostikatu zuten estres fraktura. Ainoaren erreakzioa zein izan zen, etxera noa. Baina, bueno, lortu genuen konbentzitzea, bere laugarren olimpiariokoetan parte hartzea. Hau da, Ainoa, lehiaketa hasi baina 20 minutu lehenago anestesia bat sartzen oinean, horrela lehiatu zen, 34. zenbakiarekin. Zorionez, triatloian, azteko igeri egiten duzu, gero bizikleta egiten duzu, bagenekien ezin zuela korrikarik egin, zoritxarrez egun hartan, igeri egiteko korrika egin behar zen, eta horian abarituzun lasterketa ezin izango zula amaitu. Bueno, behitzat lasterketa ezen lurrean etzan da amaitu, baizik eta bere jendearekin besarkatuta baino. Zorrozketari buruz, pixkat irakurri baldin badituzuen nire lanak, hemen labur bilduta jakingo duzuen nire ibilbidean eginiko ikerketen arabera, zorrozketa mota ezberdinak daudela. Adibidez, bat-bateko zorrozketa, edo zorrozketa lineala, edo zorrozketa esponentziala jaitsiera modelarekin, edo zorrozketa esponentziala jaitsiera azkarrarekin, hori modelo bat da. Geroago, modelizazio matematikoaren bitartez, beste modelo batzuk deskribatu ditugu. Adibidez, bi faseko zorrozketa, hau da, zama jaitsi egiten duzu, eta gero azken egunetan zama hori pizkatxo bat igo. Eta hori ikusi genuen, lortu dezakegula emaitzak edo errendimendua pizkatxo bat hobetzea. Hori modelo bat da, baita ere. Baina nik konbentzituen negoen beste modelo bat oso eraginkorra izan daitekela. Asteko jaitsi, kirolaria fresko dagoenean berriro igo, hor lortu ditzakegu adaptazio gehigarriak, baina, karo, adaptazio gehigarri ez gain, baita ere eragiten dugu neke gehigarria. Eta neke gehigarri hori nolabait disipatu egin behar dugu. Eta horretarako beharko genuke 3. fase bat. Modelizazio matematikoaren bitartez hori ezin zen modelizatu, baina ni ia konbentzituta nengoen eraginkorra izan zitekeela, eta orduan erabaki nuen probatzea. B mailako lasterketa batean. Londongo Olimpiar Jokoak. Benga, goazen aurrera, saiatuko gara. Eta hau da, Ainoak egin zuen zorrozketa Olimpiar Joko hoietarako. Hemen daukazue aurreko mesozikloan eginiko lana, gutxi gora bera, bataz beste, 5 aste horietan, bataz besteko igeriketa 33-34 kilometro, bizikleta 10 ordu astean, korrika 6 ordu astean, zorrozketaren lehendabiziko astean, igeriketa bera, bizikleta bera, korrika bera, zorrozketaren 2. astean, igeriketa pizkatxo bat gora, bizikleta pizkatxo bat gora, eta belaun arazo hori eukizuenez, korrikarekin jarraitu genuen jaisten, eta ja 3. astean berriz ere behera eta behera. Emaitza ona izan zen? Zuk esango duzu, nik uste baietz. Hori zen, espero genezakeen emaitza. Urte osoa eman zuen 8 honenen artean, eta hor lortu zuen berriz ere 8 honenen artean amaitzea guztiak beraien mailarik onenean daudenean. Amaierako ohar batzuk, hasteko ezin dugula guzti aurrikusi. Hau ere Ainoa da. Eta hau ere goi mailako lasterketa bat da. Beijingo Olimpiar Jokoak. Zoritxarrez, hau ezin da aurrikusi. Baina horregatik kirola da interesgarria, bestela laborategira joango ginateke eta dominak banatu laborategian bertan. Baina, gehienetan, lan gogorrak emaitzak dakartza. Hau ere Ainoa da. Londongo helmuga zeharkatu eta 2 metro aurrerago. Orduan, lan egiten duzunean, normalean, emaitza horiek etortzen dira. Horregatik esaten nuen Londongo jokoak izan zirela sariaren jokoak. Lan handiaren
sariaren jokoak. Ainoaren ibilbidea laburbildu egiten baldin badugu, nazioarteko federazioak antolatutako nazioarte lasterketan 121 egin ditu, 121 horietatik 54 lasterketatan 10 lehenen artean amaitu du, eta bakarrik 5 lasterketa ez ditu amaitu. Zakit triatloia ezagutzen duzuen ala ez, baina triatloia ezagutzen baldin baduzue, ulertuko duzue hori oso berezia dela. 5 lasterketa horietatik ez zituen amaitu, bat arazo mekanikoekin, 2 eroriko, eta batean bakarrik hartu zuen ez amaitzeko erabakia. Zein izan zen, horretzen zara? Madrilen. Bere aurka zebilen triatloilaria Olinpiar Jokoetarako sailkatzeko, Ainoak egin behar zuen, horrek egiten zuena, baino 5 postu okerrago. Hori zen Ainoak behar zuen gauza bakarra. Ark amaitzen baldin bazun lehendabizikoa, Ainoarentzako nahikoa zen 6. amaitzea. Ark 20. egiten baldin bazun, Ainoak 25. Ark lasterketa ez zuen amaitu, eta orduan Ainoak esan zuen, tomar por culo, nik ere ez dut amaituko. Ze lasterketa hori ez genuen egin nahi. Eta teorikoki ez genuen egin beharrik. Baina hautaketa prozesuaren ondorioz eta bar, Ainoa aldez aurretik salkatuta egon beharko luke, ez egon salkatuta, eta kasu horretan ez amaitza erabakizun. Baina, guztira bakarrik amaitu gabeko 5 lasterketa. Munduko kopan garaipenak bat bakarrik. Europako kopan garaipenak 3. 2013an, 2005an eta 2012 urtean. Ikusi hau, 2013, 2012. Urte asko dira goi mailan. Europako txapelketetan, zilarrezko domina, 2012 urtean, brontzezkoa 2015an, 4. 2010 eta 2011an. Beste inork lortu ez duena, Espainiako txapelketak 5 aldiz irabazi ditu. Zarauzko triatloia 4 aldiz, agian hori gutxi dala pentsatu dezakezue, baina guretzako hori beste guztia bezain garrantzitsua da. Etxean lehiatu den 4 alditan garaipena lortu du. Eta ez da hori bakarrik. Ainoa ez da hori bakarrik, ez da triatloilaria bakarrik. Bitartean, 2 karrera egin ditu. Soin hezkuntzako ikasketak eta magisteritzako ikasketak. Una crack. Eta hori guztia lortu du tipo honen laguntzaz. John Stoneman Unanue. Bera, Ainoak bakarrik entrenatzen zuen hori oso gorra da. Egunero orduak sartu. Inoren laguntzarik gabe, talde baten laguntzarik gabe, eta orduan Jonen laguntza oso garrantzitsua izan da, batez ere 2012 urtean eta 2016 urtean. Izan ere bere lana utzi zuen Ainoarekin entrenatzeko urte osoan. Eta bi hauek egin dute halako txikitsu bat, duela urte terdi? Hau, txapeldun bat izango da, ziur. Gogoratu izena. Luka Unanue, murua. Niretzako, garrantzitsuena, 16 urteko oroitzapenak. Bai, nagusienak, Atenas, Beijing, London, Rio, baina inguruan beste asko dago. Inguruan, 16 urte hauetan zehar, oroitzapen asko daude, eta ez guztiak onak, argazkietan agertzen diranak, bai, guztiak onak, baina horiek dira nire dominak. Besterik gabe, eskerrik asko.